askotan entzuna izango duzue, gentileak kristauak baino aurreratuagoak zirela, gauza askotan aurreratuago zeudela. Eta garia, adibidez, gentilei kenduta lortu zutela kristauek. Euskal mitologian ipuinetan jasota daude, batez ere San Martin txikik gentilei lapurtutako hainbat eta hainbat aurrerapen eta teknika. Galia, artoa, arbia, horiek denak nola erein, San Martin txikik gentilei ikusita ikasi omen zuen. Errotaren ardatza zerekin egin, hori ere bai, burnia nola soldatu, beste horren beste, sekretu hori ere kendu zien gentilei San Martin txikik. Eta beste aurrerapen handi bat ere bai, zerra nola egin. San Martin txikik jakin zuen, eta horren ikusi dut. Pero, mesea dipardien. Nik esaten da nahiko den, San Martin txiki? Bai, zin lana dauzke. Arbolea bota. Eta urte guziago zuegurre egin. Bai, lanak, handik. Basta jaunet, dauken zerrea bagen duge. Ikeazko lanak aurreatuko inuztekek, pero. Bai, orduan. Ezi da harrita, atxaran, jokun, asai eitzeko demura, sobran izango duan. Ez dio bezorre. Ba, bihar goizen, basajo honen agumardek. Lan txikia tezka horrekin, pero. Zein batea, pa. Baldin, zerrakontu eikatzen baldin bai basajo honek, izan behar dio, San Martin txikik egaukela zerrea. Gaukela? Bai, eazia eta ramentu, motzen duen. Vale. Ingo aldiak bezede betxe, Peru. Ingo, jandik doi. Bihar goizen jugono. Oso ondo. 8 marroain. Ozen. Bihar goizen 1 zentin, Bai, goiz. No, alcalde. ¿Me voy a dejar? Sí, sí. Ya, Rafael. Non basajan. Pero, zer, galduta eo. Galduta. Igual, digara, gaula da. Bai. Gaur ez tegiro izango, Berotukoik. San Martin txiki launea izala. Bai, ala nok. San Martin txiki laune nok. Baina, ideare bai. Bai. Txapelatekin biburu antzina jalditu ikusi ezeok. Zea jakin nahi diat. Zea jakin nahi diat, ba. Egie aldek San Martin txikik zerrea eindola.
Zerrea. Motore asko baina, indazukek? Baino. Zerrea, $1. Baina, nola ba? San Martin txiki. Orduan, baldaki, ze ikusiko zian? Etzika, ze ikusiko zian? Gaztinen ostoa ikusiko zian. Gaztinen ostoa? Ez dik ikusi. Baina ikusikoik. Ez teka mutxe. Baina ni konponduko jatue. Esan, garbi esan. Ola ez dila gauza gehituko. Salga de gente. Bota, gente. Zendi, bota. Piztu horrek gente. Piztu. Peru laguntzailea ziztu bizian joan zen San Martin txikiren gara. Eta berehala adierazi zion, Basa jaunak zer esan zion. San Martin txiki. Zer den Peru, beho nalaiz. Bai, Basa jaunekin. Eta zesan di? Bakik zesan di, zerrea inda balin maukek, gaztinen ostoa ikusiko bada. Gaztinen ostoa? Bai, gaztinen ostoa. Hemen mote gaztinen guariek. Itzian pa. Gaztinen ostoa? Egi ere, Peru. Ikuste alde gaztinen ostoa. Zer den dugu? Hortzak nola dauzken, aldeatea eta bestea. Bai. Baino, nola zitzatek buruan egetorri lehen hau? Otxo mak, oain ingoen hau zerrea dotore askoa da. Seitu nimalea. Oain. Kuspe nola nahi duen. Etxi. Ima. Zuzen du. Uru baitut. Horri. Kostaz egin baino. Ez ente kostaz egin baino. Zuztu euro nahi. Ikusi behar dio. Honek nahi behar dik, derrioz. Ia probo dio. Bizten, hasiko ito. Herri. Horrelaxe egin zuen lehenbiziko zerra San Martin txiki. Peru laguntzaileak lagunduta. Nuntzeukek, zerrea. Erbin jude horrek. Aldartza dizomen, asarra. Bota. Basa jaun ordea oso haserre zegoen, eta gauez San Martin txikik zerra gorde eta zeukan lekura joan zen. Hortzeukek. Dotorea indekin gainea. Oantxe izurrauko janik hau, San Martin txiki. Etzeo bigune. Abestat.
Zerrea. Lanen ondo aitzeko mokoa. Ia. Nik hortzak okerrak, baino ez dauzke zuzenak. Ja, hortz bat muskialdea, da bestea, gentil batza, abertze lan eiken da honekin. Otxo! Hala, atxe gana, saldu. Hola, bostean, baina ikusiko jo. Eskurea. Ebei barratzuk, jarri ebei barratzuk. Nunda, gure zerrea. Hemen txo txigen duan da. Atzo hemen zuen doan. Ez da gumari eta gose. Biliek, bakarren bat hemen. Hanka egitzean ba. Metzeo. Kerola daiko hormek da. Edo. Bai, txigula jo. Gozo. Ba. Nuna zabalin txiki. Ondo. Oso, Peru. Seguro jo? Ergi. Majo, gaitzi. Ai. Ez nian uste nioneke. Eta horrelaxe hobetu zuen teknika Basajaunak. Ustez zerra ondatzen ari zelakoan, hobetu baino ez zuen egin. Eta zerra etzen zurruntzen edo etzen trabatzen.